Ikasleen lanak zuzentzeko aukera desberdinak ditugu. Lehenengo eta behin, Klarrunen sartu eta zuzendu behar dugun lan bat aukeratu. Zabaldu eta horrelako pantaila agertuko zaigu. Hemen, eskumaldean ikusten duzue aukera berri bat zabaldu dela, iruzkinen biltegia. Hemen askotan erabiliko dituzuen iruzkinak gehitu ahal dituzue. Nik hauek bi sartu ditut. Beste berri bat gehitzeko, gogoratu hemen klik eginda idatzi ahal duzuela iruzkina. Orain, ikaslearen lana zuzentzeko hitz bat aukeratu ahal dut edo esaldi bat eta hemen dagoen botoian iruzkina idatzi ahal dut. Horrela, iruzkina hemen geratuko da eta ikasleak gero ikusiko du zein izan den nire zuzenketa. Horrez gain, audio grabaketak ere sartu ahal ditut. Horretarako gomendatzen dut Bukaru erabiltzea. Bukarun tresnan ez gara logeatu behar, bale? Gure datuak ez ditugu sartu behar. Badaude beste gehigarri batzuk, baina logeatu edo Chrome gehigarri bezala erabili behar ditugu. Bukarun, hemen, botoi bat agertzen da, baimendu behar dugu mikroa, ez ahaztu, eta botoi honetan grabaketa egingo dugu. Ez ahaztu, izenburua idatzi behar duzula. Audioa grabatuta geratzen da, eta orain konpartir ematerakoan link bat adierazten zaigu. Kopiatzen dugu link hori, eta linka gehitu ahal dugu iruzkin batean. Hemen itzatziko dugu. Momentu honetan, ikasleak klik egiten badu, entzungo du nik grabatutakoa. Ez ahaztu izenburua idatzi behar duzula. Beste aukera bat da iradokizuna egitea. Iradokizunak egiteko hemen klik egin aldut eta iradokizunak aktibatu. Hemendik aurrera edozein hitza aukeratzen badut, nik beste proposamen batzuk bota aldizkiot, eta agertzen dira biak, bai berak idatzitakoa, bai nire proposamena.